Imagina ezazue erosketetan zabiltzatela eta norbaitek erosketa txartel bat ematen dizuetela. Aztelenetik aurrera ekintza hau realitate bihurtuko da Euskadin. Funtzionamendua honok hau izango da. Euskadiko txikiskako merkataritza establezimenduen artean egindako sosketa bidez, gehienez ere 6.000 mila sari banatuko dira, berrogeita mar eta eun euroko erosketa txarteletan. Behar bezala egiaztaturiko agente batzuk arturatuko dira sariaz emateaz, establezimendu bakoitzean une horretan kutsan ordainketa egiten ari den pertsonari. Zaria lortzen duen pertsonak beste erosketa batean baliatu ahalko du, zenbateko hori beti ere saltoki berean soiltsoiik. Ekimen hau kompra aktiba planaren barne dago eta helburu nagusia merkataritza sektorean eskaria sustatzea da, baina horrez gain Euskal Kontsumitzailearen konfidantza pertsepsioa ere indartu nahi du.